Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 20 asteartea bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Iñaki Zabaleta etorriko da, ELA sindikatutik datorrena. ELA sindikatuak pasaren astean parlamentuaren aurrean elkarretaratze bat egin zuten aurrekontu politiko eta fiskalitatea aldatzeko eskatzeko. Eta beste alde batetik, Ekain Albite eta Mikel Ibarguren etorriko dira Negu Hurbilak filmaren zuzendariak direnak. Film hau otsailaren 23an estreinatuko da eta horren inguruan hitz egitera datoz. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1858an, Karl Marx eta Friedrich Engels prusiarrek agiri komunista argitaratu zuten. Urte batzuk geroago, 1910an, Alfonso XIIIak Bartzelonako aste tragikoan parte hartutako kondenatu gehienentzako indultua sinatu zuen. Egun berean, baina 1926an, Gorteek gobernuak aurkeztutako amnistia proiektuari baietza eman zien, preso politiko guztiak libre utziz. Eta bukatzeko, 1960garren urtean, Fidel Castrok Kubako enpresa guztiak nazionalizatu zituen. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, alde batetik, Bazen behin izeneko ipuin kontaketa egongo da Arrosadiako udal liburutegian. Bazen behin ipuin kontaketa egingo du Maitane Perezek ordu betez. Istorio berri eta ziraragarriak kontatuko dizkie txikiei, mota eta toki guztietakoak. 4 eta 8 urte bitarteko haurrei zuzenduta dago jarduera. Bestetik, korrika kulturalaren Siberua kantuz loraturik ikuskizuna egongo da Gaiarren. Siberua kantuz loraturik loraldiaren produkzio berria da. Zuberoako kantu tradizionala ikuspegi garaikidez blaiturik eszenaratuko duen sentikaria. Basa aireak, kantuak, irudiak uztartzen dituen ikuskaria da. Arratsaldeko 7etan Gaiarre antzokian. Sarrerak 7 eurotan. Jarraian, eta gauetik euria, liburuaren aurkezpena egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean. Sanduzelaiko liburutegi publikoan, euskarazko irakurle txokoan, Fertxu Izquierdok eta gauetik euria bere azken eleberria aurkeztuko du eta ondoren eztabaidatuko dute. Arratsaldeko 7etan izango da eta publiko osoari zabalik egongo da jarduera. Bukatzeko, bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñean. Bertsoaroaren programazioan bertso jaialdia eginen dute ostegunean. Arratsaldeko 7etan abiatuko da saioa, Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak 5 euroan salgai Naeren webgunean. Andoni Egaña, Ane Zuazubizkar, Joanes Ilarregi, Jone Uria, Saatz Karasatorre eta Xabat Ilarregi izanen dira bertsolariak. Eta gai jartzailea Ainhoa Larretxea arituko da. Ostiralean, Eichmann Jerusalemen liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñean. Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen gaizkiaren
Hutsaltasunaren gaineko txosten bat liburua euskaratu du Koro Navarrok eta Mario Zubiaga Garatek idatzi du hitzaurrea. Arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean zientzia politikoetako irakasle Mario Zubiagak liburua aurkeztuko du. Larunbatean alde batetik biltokiko txotx eguna egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Biltokik txotx eguna ospatuko du otsailaren 24ean. Astigarragako Izeaga sagardotegira joango dira. 12etan aterako da autobusa eta gaueko 11etan itzuli. Bazkaria eta autobusaren prezioa 60 euro ingurukoa izanen da. Izena emateko idatzi hurrengo WhatsAppean. 699-612-124. Bestetik, Bali Berdea egurrezko akuariuma tailerra egongo da Sanduzeleiko Zibiboxean. Bali Berdea sormen lantegiak antolatu dituzte kaligramak eta art zinkok aurrentzat. Hainbat proposamen landuko dituzte margoekin, koloreekin eta formekin jolasteko. Egurrezko akuariuma sortuko dute. Arratsaldeko 5:30 abiatuko da saioa, Sanduzelaiko Zibiboxean. 6 eta 11 urte bitarteko haurrei zuzenduta dago eta 10 leku daude tailerrean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Gobernu Zentralak trafikoa Nafarroara eskualdatzearen aldeko apostua berretsi du. Gorenaren epaiak airean utzi ditu isunak kobratzea, autoeskolak kudeatzea edo puntuak berreskuratzea bezalako zerbitzuak. Argazki nagusian, sarituak Navarra Arenan ospatutako galaren amaieran daude. Titularrean, Nafarroak bere kirolariak saritu ditu. Beatriz Zudairek eta Daniel Milagrosek banakako sariak jaso zituzten. Eskuineko berrietan, alde batetik, 4 hilabete baino gehiagoko itxaronaldia Nafarroako mendekotasuna baloratzeko. Mendekotasuna dutenen kopurua 18.000-tik gorakoa da, eta 3tik 2 emakumeak dira. Bestetik, Bienako printzia biribilgunean izan dira istripu gehien Iruñean. 2023an 72 gorabera izan ziren plaza motordun ibilgailuekin. Jarraian, familia proiektuak eta proiektu iraunkorrak dituen lehen sektorea defendatu du EHNek. Bukatzeko, Juan Carlos Unzuek, elako gaixoak abandonatzea aurpegiratu die politikariei kongresuan. Honek hurrengoa esan du. 5 diputatu zenbatu ditut, gainerakoek zerbait garrantzitsuagoa izango dute. Hori koloreko berrietan alde batetik 25 urte Orreagako aterpetxean. Bestetik zinema eta ikuskizko arteen eskola. Pixelianek Mutiloan 2 master eskaintzen ditu. Azkenik, No estás sola izeneko lamanadaren inguruko dokumentalaren aurrestrenaildia Golemen. Diario de Navarraren titular nagusian, Juan Carlos Unzuek elako gaixoekiko interes falta gaitzesi die politikariei. 6 diputatuk baino ez dute parte hartu kongresuan izandako gaixotasunari buruzko jardunaldi batean. Argazki nagusian, sarituen eta agintarien familia Navarra Arenan izandako ekitaldi baten ondoren. Titularrean, Nafarroako kirola bat eginda arenan. Daniel Milagrosek eta Beatriz Zudairek jaso zituzten sariak, Osasunak eta San Juanek bezala. Eskuineko berrian, UGTek lehen jarrera sindikalari eutsi dio Nafarroan. Jesus Santos buru duen alderdiak 50 ordezkari atera dizkio Comisiones Obreraseri eta 113 helari. Beheko berrietan, alde batetik, Nafarroak 7 trafiko funtzio kudeatzen zituen. Foru gobernuak eta gobernu zentralak guardia zibilei eskainiko zitzaien pasabidea amaitu dute. Beste alde batetik, 18.400 pertsona inguruk egiten dute telelana Nafarroan, 5.000 gehiagok urte betean. Goiko berrietan, alde batetik, Sarasete pasalekuko zuhaitzen etorkizuna.
Bestetik, Azelera Paim landa ingurunea digitalizatzea. Bukatzeko, Tuterak Felix Bizkarret omendu du. Gara egunkariaren titular nagusian, Gipuzkoako auzitegiak faltsuan itxitako bidegi kasua berriz irekitzeko agindu du. Akusazioek eskatu bezala, peritu txosten independiente bat egingo da, AP bateko obra faltsuagatik ustez egindako ordainketengatik. Instrukzio epaileak baztertu egin zuen oso garestia zelakoan. Argazki nagusian, Bilbon agerraldi jendetsua. Titularrean, zaintzen krisiari lehenbaien erantzuteko eskatu dute berriz feministek, alderdi eta erakundeetako arduradunei. Horren azpiko berrian, Auzitegi Gorena hobekuntza erreformatzeko ukuilu. Auzitegi Gorenak Guardia Zibilaren ariete bihurtuta, Nafarroako trafikoaren eskumenari buruz hartutako erabaki harrigarriak hobekuntzaren deblaukia erakusten du. Beheko berrietan, alde batetik, Patxi Zubizarretaren idazlearen hitzetan, liburu batek aizkorakada bat eman behar du. Beste alde batetik, sektore publikoa euskalduntzeko dekretu berria ez da urrats irmoa, Kontseiluaren arabera. Jarraian, Glabistako langileak espekulazio operazio baten eta putre funtsen biktima. Bukatzeko, Amerikako Estatu Batuek betoa jarri diote Gazako su-etenari, Nazio Batuen erakundean, Israelen okupazioa salatzen duen hegoaldearen aurrean. Artefaktua atalean inauterietatik inauterietako paktura. 1979an berreskuratutako inauterietatik 2012ko terrorismoaren aurkako itunera. Aieteren ondoren. Otsailaren 21ek inauterietako titular ugari edo gutxienez pintoreskoak eman dituzte. Berriaren titular nagusian, oposizioak euskaraz eginda hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko modua emango du Jaurlaritzak. Sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko dekretua prest du Eusko Jaurlaritzak. Kontseiluak uste du ez duela bideri ematen jauzi sendo bat egiteko. Argazki nagusian, atzo Bilbon egon zen elkarretaratze jendetsua. Titularrean, feministek salatu dute ez dutela neurriko erantzunik jaso erakundeetatik. Ezkerreko argazkian, Garmine Aranburu, labeko koordinatzaile nagusia dugu. Honen hitzetan, Euskal Herriak gutxieneko soldata propioa izateko eragozpena patronalaren borondate falta da. Eskuineko argazkian, berriz, Goiatz Labandibar dugu, eta honen hitzetan, idaztera gauza txikiek eramaten naute askotan, ez naiz oso bestelako munduetara joaten. Hauen erdiko berrietan, alde batetik, Bilbo, Donostia eta Gasteiz hiriak osorik izendatu ahalko dituzte tentsio handiko eremu. Bestetik, Amerikako Estatu Batuek Gazarako su-etena jasotzen duen ebazpen bat aurkeztu dute Nazio Batuen erakundean, lehen aldiz. Goiko berrian, pipitak jatea Errusiako nazioarteko brigadek 36ko gerran ekarritako ohitura dugu. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, ikastetxeetan jardunaldi jarraia ala zatitua. Heldu den ikasturtean, ikastetxe bakoitzak zein jardunaldi izanen duen erabakitzeko gurasoak botoa ematera deituta daude. Gehienetan, jardunaldi jarraiaren edo zatituaren artean hautatu beharko dute. Bataren eta bestearen arteko arrazoiak azaldu dituzte Eguzkine Aiesak eta Izaskun Monterok. Lehenak zatituraren alde egin du eta bigarrenak aldiz jarraiaren alde. Eskuineko berrietan alde batetik, Bardeako tiro poligonoa desegiteko exigitu du zurekin Nafarroak. Espainiako Defentsa Ministro Margarita Roblesek esan berri du Bardeako tiro poligonoaren jarraitutasuna ziurtatu eginen duela eta hitz horiek gaitzesi ditu zurekin Nafarroa taldeak. Beste alde batetik, pobreziak kalte handia eragin dio osasunari, adituen arabera. Harreman oso estua dago gizarte bazterketa eta pobreziaren eta norberanen osasunaren artean.
Hala ohartarazi dute pobreziaren eta bazterketa sozialaren kontrako sareak egindako hitzaldi batean. Gainera, harreman hori bi norabideetan eman daitekeela ere jakinarazi dute. Pobre izan eta osasun arazoekin hasi zaitezke, edota osasun arazoekin hasteak pobreziara eraman zaitezke. Esan du Gara González sare horretako kideak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Inko Iriarterekin gaude, Labetik datorrena. Eta zer zara zu, Laben? Laben, lan osasun idazkaria. Eta Labetik eta beste sindikatu batzuekin txosten bat prestatu duzue. 2023an 26.000 lan istriputik gora egon direlako, ezta? Bai, intersindikal bat osatzen dugu Lab, SK, Steilas, N3 eta kasu honetan ere Nafarroan CGT bat egiten du intersindikal horretan, eta orduan lan istripuen eta lan osasunaren bueltan elkarlan bat daukagu. Beraz, elkarlan horretatik abiatuta 2023ko ezbeharren txostena edo horren inguruko analisia egin dugu Euskal Herria zabalean, baina baita Nafarroari dagokionez ere egin dugu txosten berezitu bat, izan ere Nafarroak baditu ere berezitasun batzuk, bai administratiboa, baina baita lan istripuen logikatik ere, eta honek, ulertu dugu eskatzen zula txosten berezitu bat egitea, azpimarra zehaz batzuk eginez. Eta hortik dator bai, esan bezala, 26.000 istripu traumatiko eman direla lanpostuetan Nafarroan, eta Euskal Herri osoan izan dira 100.000. Soilik ofizialki onartutakoak. Guk salatzen dugu horretatik haratago ere badaudela beste istripu batzuk aitortu ez dienak, baina bai, txostenak hola azpimarratzen du. Eta, oso urrun joan gabe, pasaren astean Olaztiko Petronol fabrikan, ez? 22 urteko gizon bat hil zen, lan istripu batean. Eta, ze iritzi daukagu horren inguruan? Balorazio orokorren oso latza da, ez? Txostenak berak 2023ko ariketarik azaltzen du zein den panorama Euskal Herrian lan istripuen munduan eta gaixotasun profesionalen munduan, irakurketa zabaltzen du eta azkeneko hamarkadako joera ere oso iluna dela ikusten da. Bai, datu ofizialek onartzen duten moduan, baina baita errealitateak ere gure iturriak eskaintzen dizkiguten datuetatik abiatuta oraindik ilunagoa da. Eta 2024ko hasiera honek datuak berretsi besterik ez ditu egin. Bai da egia, kolpelatz bat jasotzen egiala, 16 hildako istripuetan soilik dauzkagu dagoeneko Euskal Herrian, horietatik 6 Nafarroan izan dira, datu izugarriak, eta honek erakusten du administrazioak ez duela ezer egiten, ez duela fundamentuzko ezer ekimenik egiten, eta eskenatoki hortan patronala oso eroso dagoela, lan osasuneko araudia bete gabe, eta emaitza da hildakoak langile klaseak ipintzen ditugula. Patronalak diru gose horrekin prebentzio neurriak inplantatze ez ditulako, eta hori da egiten dugun irakurketa. Eta txostenean nola antolatu duzue edo zer informazio ematen duzue, atalka dago, nola moldatu zarete? Lehenik eta txostena Laben webean zintzilikatuta dago, eskegita dago, bai nazionala, Euskal Herri osoko logika aztertzen duna, eta baita Nafarroakoa ere espezifikoki. Igual erakurtzi lehenengo. Hau izango litzake Nafarroako alea. Oinarrian Euskal Herri osoko datuak ere baditu, baina esan behar da, dauzkela irakurketa espezifiko batzuk Nafarroan ematen dien istripuk motai so eginez, eta horren inguruko analisia egin. Bi egin dituzue bat Euskal Herrikoa eta gero Nafarroan dagoen egoera larriaren inguruan beste bat, ez? Hori da, eta irakurketa nolabait da espezifikoa, ez? Erantzuten dio logika horri. Txostenak proposatzen ditu bi lerro nagusi. Lehenengo lerroa izango litzake sindikatuok gure afiliazio sare zabalari esker lortzen ditugun datuak, eta gero daude datu ofizialak edo ofizialki aintzat hartzen dituztenak. Zer gertatzen da, gure datuetan afiliazioari esker lortzen ditugun datuak batez ere heriotzaren ingurukoak dira. Guri trasladatzen zaigu, informatzen zaigu, filtratzen zaizkigu, istripu hilgarriak dienak
askotan administrazioak berak ere onartze ez ditunak, baina guk ezagutza daukagu. Beraz, ikusi daiteke nola, adibidez Euskal Herri osoan, sindikatuok 59 hildako ezagutu ganitun 2023an, eta aldiz administrazioak askoz gutxiago, 30 bueltan ez. Eta hor dago, langile klasearen ikuspegitik daukagun sare zabal horri esker, komunikatzen zaigu. Beraz, hola ere alderatzen dira datu ofizialak zer izkutatzen duten eta datu sindikalak zer diogun. Eta inorrek zalantzarik izango balu, datu guzti horien detailea laben webean dago, kronologikoki, inizialekin ze enpresako langilea zen eta ze baldintzatan hiltzen, ez? Eta gero, beste alde batetik, txostenak proposatzen duna da, iten du analisi bat datu ofizialen inguruan. Eta datu ofizialen baitan daude gauza ezberdinak, bat da, hildakoen datua, baina baita daude istripuak onartutakoak izan dienak, bai harinak, baina baja izan dutenak, eta bai larriak, eta gero gaixotasun profesionalak ere daude. Beraz, horreiten dugu irakurketa bat, eta nolabait ere, desegiten ditugu edo eraiste ditugu datu ofizial horien logika, ez? Salatuz, nun dauden trampak eta nun izkutatzen dituzten hainbat batez ere gaixotasun profesionalak eta baita istripuak ere. Eta zeintzuk dira aztertu dituzuen ondorioak edo? Ondorioak dira oso itxusiak. Azkeneko hamarkadetan, baina batez ere azkeneko hamarkadan lan istripuen joera goruntz doa. Eta honek gainean, berez, logikaren kontra dihoan nolabait esan, izan ere, gero eta jende gehiago lan egiten du zerbitzuen sektorean. Honek esan nahi du, istripu traumatikoak izateko probabilitate gutxigoa da. Euskal Herrian orokorrean 73%k lan egiten du zerbitzuen sektorean. Beraz, istripu traumatikoak hor gutxiago die. Ez du esan nahi arriskuik ez daudenik, badaude beste arrisku mota batzuk, batez ere psikosozialak, estresa eta horri lotutakoak, baina naiz eta joera hori izan, istripu traumatikoen maila mantendu edo handitu egin da. Beraz, honen atzean iten dugun irakurketa da, patronalak ez duela araudia betetzen, eta administrazioak, gobernuek, ez dituztela bitartekoa jartzen araudi hori betearazteko. Beraz, irakurketa oso negatiboa da. Eta gaixotasun profesionalei dagokionez, are okerragoa, gero sakonago aztertu daiteke, txostenean aurrera goazen enean, baina gaixotasun profesionalen kalifikazioa lehen instantzian dauka enpresa medikuak. Hau da, enpresak bere aberastasunaren sorreran langileak bere lanarekin gaixotzen zaitu, eta gero gainea, enpresaren interesak babesten dituen mediku batek erabakitzen du, gaixotasun hori arrunta den edo lanak sortutakoa den. Hori da oso zitala, ez? Boterea dauka enpresak berak, mutuan bitartez, asoziazio enpresarial bat dela, mediku horrek enpresaren interesan alde nolabait kalifikatzeko gaixotasun hori ez. Eta gehiengo zabala dira kalifikatuak arrunt bezala. Beraz, enpresak bere ardurei muzin egiten die eta kasu honetan osasun bideak kudeatu behar ditu. Hau da lotxagarria eta hau da nolabait langile klaseari egin zaion iruzurrik potentena lan osasunean behintzatez. Gainera izan daiteke izkutuan dagoen zerbait bezala, ez? Ez da nabaritzen momentuan, baizik eta urteak pasata eta orduan agian izkutatzeko edo agerian agertzeko zailagoa da. Bai, jakina, pentsazazu istripuak ere izkutatzen dituzte eta horiek agerian gelditzen dira, bai hilgarriak noski, baina baita istripu harinak eta larriak horriek izkutatzeko badaizkate behen trikimailuak ez. Baina gaixotasunei dagokienez asko zerrexagoa dute. Izan ere, gaixotu zaitezke lanean eta gero urteen poderioz garatzen zoaz gaixotasun hori. Ez da horren zaila arakatzea gaitz hori sortu dituen danako egoera lanekoa izan ote dena, ez? Amiantoaren adibidea daukagu horrez. Eta amiantoak sortutako gaitzek bizitzan zehar garapen badaukate, gaina normalean gaitz honekin oso luze dijoa garapen hori, eta hala ere ez dituzte onartzen. Guri gertatzen zaigu sindikatuan daramazkigula juridikoki amiantoaz gaixotutako kideen borroka sindikalak eta juridikoak, eta sistemak ez ditu onartzen, lehendabizi mutuak eta gero insak berak, estatuak berak, eta langilea hiltzen zaigu prozesuan, eta azkenean garaipena lortzen dugu familiarentzako, baina langilea hilda prozesu hortan. Pentsatuz ez zitala dan sistema, ez?
Beraz, guzti honek gaixotasun profesionalen baitan askoz ez ere ikuspegi, aurpegi ilunagoa erakusten du. Sistema hola montatuta dagoelako, patronalan alde eta langileon bizitzaren bizkar. Eta hiltzen baldin bada langilea, ez da prozesua zailtzen? Esan nahi dut, bera benefiziarioa izatean, ez da bera hiltzerakoan, ez da prozesua eteten edo? Ez, badaude bide juridikoak eta askotan, mianto egin gertatzen den bezala, lortzen dira indemnizazioak eta gelditzea, bai familian eta Denaren gure helburua ez da inondik inora hori, gure helburua da gaixotasuna ez sortzea. Prebentzio neurriak bermatu eraztea enpresari gure jendea ez gaixotzeko eta ez istripuz hiltzeko. Guk prebentzioan egiten dugu indarra ez. Horregatik, behin eta berriz salatzen dugu, nola patronalak muzin egiten dio, ia 30 urte abian daramatzan prebentzio araudi horri, Europa mailan dagoena, izaera ezberdinekin, baina marko berdinaren pean, eta lege hori ez da betetzen, patronalak ez daukalako administrazioa gainean bete arazteko, ez? Guk exigitzen duguna da araudi hori abian ipintzea, eta hola prebentzioarekin langileak istripuik izan ez dezaten eta gaixotasun profesionalik garatu ez dezaten. Gerokoa, ibilbide juridikoiek, oraindik ankerragoak dira, eta gainera, ibilbide juridikoiek abiatu behar ditugu porrote egin duelako prebentzioak. Eta helburua da prebentzioa egitea eta gobernuak prebentzioa egin araztea patronalari, bestela bizitzarekin ordaintzen dugu. Eta datuetara bueltatzen, alde handia aurkitu zuen datu ofizialen eta zuen datuen artean? Guretzako datu fidagarriena guk esaten dugu, Euskal Herrian gure informazioari esker, jakin dugula 59 langile hil direla 2023an istripuz. Eta administrazio publikoak 30 bueltan kokatzen du hori. Beraz, hor alde bat dago oso handia eta trampa batez ere egiten dute istripu ez traumatikoetan, ez dituztelako asko aitortzen. Istripu ez traumatikoak dira laneko orduetan langileak pairatzen dituen bihotzekoak, batez ere kardiopatiak izaten dira. Beraz, horiek saiatzen dira izkutatzen eta ez aitortzen. Eta errepidean ematen dian langileen heriotzak lan orduetan, bai lanera desplazamentuan edo bai lanean desplazatzen zeanean ere, itinerein misioan izan, edo garraiolarien heriotzak ere ez dituzte aintzat hartzen. Eta gero ere ikusi dugu aitzaki batzuk erabiltzen dituztela, amarru batzuk erabiltzen dituztela, beste heriotza batzuk ezkutatzeko. Adibidez, AHT-ko obretan langile batek bere buruaz beste egin zuen laneko orduetan eta ez zuten aitortu ikerketa judizialpean zegoen aitzakipean. Beraz, hor, amarru ezberdinak erabiltzen dituzte ez aitortzeko legez lan istripu dien batzuk, eta sindikatuak horietako asko harakatzeko aukera daukagu. Gutxienez izan diela 59, ze badakigu ez gara labazter guztietara iristen, baina horiek behintzat ezagutu ditugu. Hau, istripu hilgarri dagokienez. Eta gero, badauden milaka, esan bezala, 100.000 istripu aitortuak izan dira Euskal Herria osoan, 26.000 Nafarroan, baina istripu harin batzuk daude enpresak ez dituenak komunikatzen. Edozein enpresetan eman edik istripu bat mutuara bisitat egite ez dutena, eta orduan komunikatzen ez da, eta inorek ez daki istripu gertatu danik. Eta askotan, enpresako botikinean edo turna ukautakon osasunbideko ambulategi batetara joan da, egiten da zaintza edo zauri hori begiratu, ez? Beraz, istripu asko ez dira aitortu ere egiten, ez direlako komunikatzen. Eta gero, gai gogorrena da gaixotasun profesionalena. Ikusiko ez du txostenean nola oso gaixotasun profesional gutxi aitortzen dian. Bai da egia iaz baino gehiago aitortu dira, bai Euskal Herri osoan eta bai Nafarroan. Baina horren ez du esan nahi denak aitortu da. Daudenetatik gehiago aitortu baino, gehienak aitortu gabe daude. Adibidez, OMS edo munduko osasunerako erakundeak esaten du lanean ematen diren heriotz guztietatik soilik 20% dela lan istripuena. Beste 80% izan daitekeela gaixotasun profesionalena eta istripu ez traumatikoena. Beraz, guk esaten duguna da, aipatu duzun bezala, bizitzako prozesu horren, gaixotasun baten prozesu garapen luze horretan heriotza berandugo datorrela, baina lan heriotza da. Beraz, heriotza gehienak aitortu gabe daude, eta nolabait txostenean azaltzen dugu OMS-ek eskaintzen dituen irakurketa horien arabera ere,
nun dagoen iruzurra eginda eta zenbat erioz dauden kontabilizatu gabe, ez? Beraz, gaixotasun profesionalena esan bezala da 10 horik handiena. Eta esan duzun bezala, daude kasu asko gaixotasuna bera edo istripua ez dela aitortzen ere egiten. Adibidez, initin ere istripu horiek, joan eta etorria lanera. Zuk uste duzu dela herritarren ez jakintasuna, herritarrek ez dakitela hori lan istripua izan daitekela? Bai, gobernuek hori baliatzen dute eta patronalak batez ere baliatzen du. Legeak argi dio, orain dela 10 hamarkadetatik, etxetik lanerako desplazamentuak eta itzultzerakoak lan istripuak diela. Eta gainera enpresari esaten dio, orain dela 28 urtetik, aintzat izan behar ditula eta mugikortasun planak egin behar ditula edo behintzat bitartekoak ipini probabilitatea gutxitzeko eta arrisku hori kontrolatzeko, ez? Txosten honek gaina esaten du, Nafarroan ematen da berezitasun bat beste toki batzuetan emate ez dena. Mugikortasun oso altua dagoela. Herrialdea antolatu den moduan, zentralizazio handi bat ematen da hiriburuan eta desplazamentu maila altuagoa gaude beste herrialdeekiko konparatuz. Eta honek ematen du, kasu honetan, Nafarroak eskaintzea asko da zeriotza gehiago desplazamentuetan beste herrialdetan baino, ez? Eta orain berriki ere, joan hilabetean aldarrikatu dugu, Nafarroko gobernuak behartu ditzala enpresak arrisku egoeraketan desplazamentu arrisku horiek aintzat hartzen eta bitartekoak ipintzen. Egokitu behar da garraio publikoa, langileriak aukera izan dezan garraio publikoa erabiltzeko. Garraio publiko errealista bat, langile klaseari egokitua noski. Egokitu behar dira deszentralizazio bat eman behar da herrialdera ere. Ezin dugu onartu edo ontzat eman egunero hiriburura muitu behar izatea Nafarroko edozein puntutatik lanera muitzeko. Ematen da ere errealitate bat oso latza lan publikoan, batez ere ordezkapenetan, bai irakasleak, bai erizainak, bai fisioak, bai osasun zaintzako langileak plazak bete behar dituzte bere etxetik 100 kilometrora edo gehiora askotan, ez? Eta izugarrizko milaka kilometro egiten dituzte ordezkapenak egiten dabiltzan langile publikoak, eta hor kriterioak planteatu behar ditu gobernuak, desplazamentu kriterioak, non aintzat hartzen den arrisku hori, plazak esleitzeko, ez? Aintzat hartu behar dugu, dagoeneko 2024an 6 hildako egon diela Nafarroan lan istriputan eta bietatikan 4 errepidean hil diela. Eta hau ez da beste toki batzuetan proportzioetan ematen. Beraz, neurriak ezinbestekoak dira, eta neurri horiek hartzen badira, probabilitate hori jaitsiko da eta hildako gutxi gauko ditugu. Beraz, momentu honetan Txibiteren gobernuak mahai gainean dauke agenda bat, odolez beteta dagoena, 4 hildako daramazkigu dagoeneko hilabete erdin, eta horri erantzun behar zaio. Gu dagoeneko neurri preventibo bat proposatu ditugu, eta horiek aplikatu ezkeo, beste zifra batu da zitzaitzen nahi goginake, langileon bizitza zaiten. Eta uste duzu planteatuko dutela prebentzio plan bat? Hauek urtero egiten dute bakizuen Noploien bidez, Noploi edo Nafarroko Lan Osasun Institutuaren bidez, urtero ire dituzte plangintzak milaka euro balio dituzten plangintzak eta bar, baina paperean geratzen dira. Kontutan izan behar dugu, Nafarroko gobernuak lan osasun gaia daukela antolatuta, 2 modutara bat dago institutua edo Noploi euskara esaten zaiona, zein dan aholkularitza entitate bat, beraz ez dauka gaitasunik patronari betearazteko, araudia betearazteko, hori lotxagarria da. Eta esfortzuak eta aurrekontuak horri pinita daude. Baina ez da betearazpen bat ematen, da aholkularitza entitate bat. Eta hori ez dugu onartzen. Labetik, exigitzen dugu Noploiek izatea gaitasun ejekutiboa, enpresarioari betearazteko lan osasun araudia. Eta beste alde batetik, Txibiteren gobernuak paraleloki estatuko gobernuekin dauka lan ikuskaritza, inspekzion de trabajo esaten zaion hori. Nafarroan daude 12 lan ikuskari, dozena bat. Honek esan nahi du, Nafarroko edozein herri ertaineko OTA kontrolatzeko sistemak gaitasun ejekutibo handigoa daukala inspekzioak berak baino. Azken urtetan 20 langile hil dira Nafarroan, bataz beste. Azken 3 urtetan, 20an eta 21an hil dira 20 langile urtero, eta iaz 12. Pentsatzazu, 12 inspektorekin bermatu behar luketela
istripu, 26.000 istripu horien ikuskapena. Zergatik dagoela montatuta, ez daukatelako inongo intentziorik patronalari betearazteko. Sistema montatuta dago patronalak ez egin behar izateko. Eta hori da, iruzur izugarri bat gizarteari, eta esan bezala, heriotzarekin ordaintzen dugun iruzur bat. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Gobernuak nahiago du patronalak ematen duten dirua bizitzak baino? Bai, kapitalismoa da, ez? Hitz batean erantzun da, ez? Nolabait, kapitala jartzen da bizitzaren aurretik, eta naiz eta arau bat egon, bueno, gauza batzutan balekoa izan daitekena, beste gauza batzutan murritza, baina eske ez da aplikatu arazten. Beraz, gobernuek kasu honetan erabaki politiko bat hartua dute kapitalaren mesedetan eta patronalari uzten zaio, ez zaizkio bitarteko jartzen araudi hori betearazteko. Eta hori da, langilearen bizitza baino interesgarriagoa zaielako mozkinak edo irabaziak. Holako gordina da egoera, eta honen aurrean, kontziente izan behar dugu langile klaseak, eta horri aurre egin behar diogu. Nafarroa alde batera utziz momentuz. Zergatik ez dago datu ofizialik ipar Euskal Herrian? Bueno, nazio gaia da, ez? Kontua da, nazio ez aitortu bat gehala, estaturik ez daukagula eta horrek sortze ditula arazo ezberdinak. Eta bat da, Ipar Euskal Herriaren errealitate gordina. Ipar Euskal Herriak naiz eta Europako markoko araudi berdina izan, beste egokitzapen badauke, bertako araudi markoari egokitzeko eta baina logika antzekoan kokatua dago. Arazoa da, Ipar Euskal Herriako datuak Akitania zabalean galtzen direla. Orduan ez daukagu gaitasunik arakatzeko datu ofizialak zelatatzeko Ipar Euskal Herrian gure iparraldeko hiru herrialdeetan, ez? Eta hor gure afiliazio sareari esker ere daukagun ezagutza da heriotz istripuena. Beraz, hor egiten dugu kontabilitate hori, baina ezin dugu jakin ez zenbat istripuarin izan dian, ez zenbat istripuarin bajadunak, ez zenbat istripu larri bajadunak, eta ez zenbat gaixotasun profesional. Beraz, berriro ere azpimarratu, nazio gaia dago hemen tarteko, estatu gabeko nazio bat gera, eta horren isla da hor ere badago. Eta bueno, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun? Bueno, nik uste hemen hausnarketa bat egin behar dugula langile klaseak. Kontziente izan behar dugula hemen ematen dien istripuak eta gaixotasun profesionalak ez diala istripu bezala ulertu behar. Enpresari batek, langile bat bidaltzen duenean teilatu batea, bitartekorik gabe, segurtasun bitartekorik gabe, hor ematen dena ez da istripu bat, hori da erailketa bat. Eta oso kontziente izan behar dugu eta barneratu behar dugu, prebentzio neurriak beteko balia istripu hauek ez diakela emango. Eta Nafarroan eman dien 26.000 edo Euskal Herri osoan eman dien 1.000 istripuiek, Hego Euskal Herrian kasu honetan, ez diakela gertatuko. Beraz, ulertu behar dugu eta enpoderatu behar dugu hontaz. Gero, oso garrantzitsua da ulertzea ere, momentu honetan gobernu hauek ez daukatela inongo intentziorik erabaki politiko hori aldatzeko, hau da, jarraituko dute kapitala premiatzen eta enpresei uzten ez zer egiten, lasai jarraitzen, eta honen aurrean langileriak antolatu egin behar dugu enpresetan. Jakina da guk, ibilbide juridikoak abian emango ditugula, inspekziora eramango ditugula kasuak, protesta egingo dugula, baina hemen garrantzitsua da, enpresetan ongi antolatuta gaudenean, gaitasuna daukagula enpresariari betearazteko. Eta ikusi besteik ez dago. Ongi antolatuta gauden enpresetako inzidentzia bajoagoa izaten da. Zergatik? Prebentzio neurriak integratu arazten ditugulako bestela aktibitatea gelditzen dugu. Beraz, labetik ere, gero eta gehiago hori egara indartzen. Protokolo ezberdinak garatzen egea, hemen ere hitzein duguntaz iazko dudaran beroaren protokoloaz, eta bar, non neurri onartezinak ematen dienen aktibitatea gelditzeko prozedura bat abian ipini dugu, berme juridikoekin, eta hortikan datoz gure proposamenak antolatu eta borrokatu. Guk zaindu behar dugu gure burua, sistemak ez duelako zainduko. Bueno, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta egoera larri hau ikustearazteagatik, eta zuen txostena erakusteagatik. Mila esker zuei, eta batez ere mila esker lan osasunan perspektiba
eukitzeagatik, ze ez da oso ohikoa kazetaritzan eta oso estimatzekoa da. Eta guri iruditzen zaigu, agenda politikoan kokatu beharreko gaia dela oso larria delako, beraz, mil esker zuei. Bueno, ondo izan. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, zerua lainotuago egongo da, baina giroa epelagoa izango da. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta ateri egongo da. Haizeak hegotik finkatuko da eta gauean indartuz joango da, batez ere haizelekuetan. Haize horrek tenperaturak igoaraziko du eta maksimoak Kantauri isurialdean 20 gradura gerturatuko dira eta barnealdean balio apalagoetan geldituko dira. Ostegunean eguraldia erabat aldatuko da eta negu itxura hartuko du. Goizaldean hego mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, batez ere haizelekuetan. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta ateri eutsiko du. Eguerditik aurrera, ordea, fronte bat iritsiko da. Haizea mendebal ipar mendebaldera aldatuko da. Gogor joko du kostaldean eta hortik aurrera zaparrada mardulak botako ditu. Temperatura nabarmen jaitsiko da eta elurkota ere jaitsiz joango da. Egunaren azken orduetan 1000 metroren bueltan kokatuko da eta orduan neurtuko dira eguneko temperatura minimoak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Amaia Nausiarekin gaude, komiki bun izeneko jardunaldiak aurkeztera datorrena. Kaixo Amaia, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, kontatu iguzu, zer da komiki bun? Bai, komiki buma ibilbide luzeko komikien inguruko jardunaldia da. Dagoeneko 5. edizioan gaude, Antsoainen ospatzen dugun komikiaren inguruko eta komikintzaren inguruko jardunaldiak dira, baina badu ezaugarri berezi bat, beti lantzen ditugu gai sozialak. Gai sozialen inguruko komikiak dira, konpromesu soziala daukaten jardunaldiak dira, eta desberdinkeriak eta salatu nahi dituen ere jardunaldiak dira. Aurten esan bezala gure 5. edizioa da, orduan, komikigintza Nafarroara ekarri nahi dugu eta zehazki Antsoainera. Eta kasu honetan aurten, tematika ezberdinak hartzen ditugu urtero, eta aurten azpimarra jarri dugu emakumezkoen sorkuntzan, komikigintzan, gonbidatuak 80%an emakumeak dira eta emakumezkoak ez diren kasuetan, salbuespen batekin gero aipatuko dudana, kenduta, beti dira komiki horiek edo emakumezkoek egin dituztelako, edo emakumearen gaia, edo genero aniztasuna lantzen dituzten gaiak dira, eta horretan jarri dugu aurten azpimarra. Eta horrekin batera ere, aurten ere badago ere berezitasun bat, guretzat ere azpimagarria dela euskerari presentzia handiagoa eman nahi izan diogula, eta horregatik aurten, lehenengo aldiz, izanen ditugu 3 aurkezpen euskeraz izanen direla. Eta nola hasi zen komiki boom hau egiten? Esanen genuke, ni ez nintzen sorreretan egon, gero ni pitxatu izan naute aurrerago, baina sortzaileen artean, hor komikigintzaren eta marrazkigintzaren inguruan zegoen afizioa, hor elkartu ziren taldetxo bat, Antsoaingo kide batzuk, eta interes hori zeukaten, eta batez ere, badaude olako Comic-Con eta horrelakoak estatu mailan adibidez, baina nahi zitzaion eman beste ikuspegi bat esan dudana, aipatu dan hori komikigintza, baina gai sozialen inguruan dagoen sorkuntza hori Antsoainera ekarri nahi zen, Nafarroara, kasu honetan,
eta interes hori zegoelarik, eta batez ere badagoelako ekoizpena handia gai horien inguruan, bai memoria historikoaren inguruan, bai gai sozialen inguruan, klase perspektibarekin lan egiten duten ere komiki gileak daudelako, eta horiei espazio bat eskaini nahi zitzaien. Eta hutsune hori edo behar hori identifikatu zen, eta orduan egun martxan jartzea erabaki zen hola, hasiera batean proba bezala, baina egia da, ibilbidea baduela komiki bumak, eta ja 5. edizioan gaudela. Eta, suposatzen dut beti Antsoainen izan dela, ezta? Bai, beti Antsoainen egiten dugu. Ai, barkatu. Esan. Bai, esan. Bilakaera... Antsoainen egiten den proiektua da, bai, barkatu, seri. Bilakaerarik jasan du hasieratik? Esan genezake, publiko aldetik handitu egin dela, sortzaileen aldetik ere konpromisua gero eta handiagoa dela, esan genezake urte hauetan izen garrantzitsuak edo erakarri ditugula eta etorri direla. Orduan handitu den jardunaldiak direla esan genezake, eta gero ere, herritik egiten den zerbait dela azpimarratu nahiko genuke, baina baita ere, instituzioen ere laguntza edo babesa ere jaso izan dugula azken urteotan. Antsoaingo udalak laguntzen du, Antsoaingo liburutegiak ere konpromiso handia du, eta horri esker, adibidez, lortu egin da eta sortu da Antsoaingo liburutegia badago komikigintzaren atal berezi bat. Orduan, horrek ere sustatzen du komikigintzaren inguruko afizioa, eta orduan, bagoaz herritik herrira pausu horiek ematen. Sozial hitza klabea da jardunaldi hauetan. Ze gai sozial jorratu izan dira hasieratik honaino? Gai oso ezberdinak, baina etorkinen inguruko, etorkinek paretzen dituzten jasarpenak eta guzti hori salatu egin izan da. Baita ere landu da asko memoria historikoaren gaia, zelan etorri dira ere hainbat komikigile horrelako gaiak landu dituztena, Gerra Zibilaren inguruko gaiekin, anarkismoaren, historiaren inguruko ere edukiak ekarri ditugu. Pasaden jardunaldian Blakiz Beltza komikia Fermin Muguruza etorri zen, edo Zutagarren komikia Suaren komiki horrekin. Emakumeen ere emakumeen kontrako violentziaren inguruko komikiak ere etorri dira, eta baita ere mugimendu sozial eta borroka kolektiboen inguruko komikiak, adibidez, Gamonal, Burgoseko auzo horren borroka islatzen zuen komikia ere etortzela gogoratzen dut. Duan oso gai anitzak dira, aurten aldaketa klimatikoaren inguruko ere salaketa egiten duen komiki badugu, 21 deitzen dena. Eta baita ere, esan bezala, emakumearen presentzia bermatu nahi izan dugunez, edo aurten tematika batez ere horren inguruan denez, emakumeen egoera ezberdina lantzen dituzten komikiak badaude, ez? Baita ere genero aniztasunaren inguruan, adibidez, badago Azalak komikia aurten etorriko dena ere, transexualitateari buruz hitz egiten duena, eta barka. Ordan ikusten duzu bezala oso gai anitzak dira. Eta zergatik deitzen da komiki boom? Zer esan nahi du boom hori? Hori Sergio lagunari galdetu beharko genioke bere ideia izan zen, baina nik uste dut dela nahiko, soinuaren aldetik, ez? Boom horrek duen soinuarengatik, baita ere estanda egin nahi duelako, eta esan bezala gai sozialak direlako, eta orduan horrek gizartearekiko konpromiso bat ekartzen duelako, eta orduan boom horrek adierazi nahi duena da
gauzak irauli egin behar direla edo estanda baten bidez irauli daitezkela edo irauli nahi ditugula. Eta askotan ere, bueno, arteak, eta kasu honetan ilustratzaileek eta komikilariek egiten duten lanaren bidez, gauzare ere salatu eta irauli egin daitezkela. Eta zergatik komikiak eta ez beste adibidez liburuak edo? Bueno, afizio bat da, azkenean, intereseat bat dagoelako horren inguruan, eta bueno, badago jende asko komikiak asko maite dituenak, eta bueno, liburu ilustratuak ere ekarri izan ditugu, eta baita ere pelikulak, animaziozko pelikulak urtero proiekzio bat egiten dugu, aurten ere, gero nahi baduzu begitaraua azalduko dizut, eta hor kontatuko dugu, ze proiektatuko dugun aurten, baina, bueno, zergatik ez. Bueno, kontatu iguzu programazioa, ze programazio dagoen aurten? Bai, bueno, esan bezala, dakizuten bezala, otsailaren 19an hasi ginen, hau da, astelehenean hasi ziren jardunaldi hauek, eta martxoaren batean, ostiralean, datorren ostiralean, amaituko dira 5. komikibumaren edizio hauek. Eta beti eta urtero erakusketak izaten ditugu, eta urten 2 erakusketa izanen ditugu. Lehenengoa Andrea Ganuza, komikigile eta ilustratzaile nafarraren lana jasotzen duen erakusketa izanen dugu, Antsoaingo liburutegian. Hori astelehen honetatik, 19an hasi zen, eta komikibumak irauten duen arte egonen dira ikusgai erakusketa hauek. Orduan, bere azken lanaren aitzaki hartuta, erakusketa bat prestatu digu, eta hor, Antsoaingo liburutegian ikusgai egonen da, Andrea Ganuzaren atrabiesame lanaren inguruan. Eta gero, aurten, bueno, guk beti erabiltzen dugu, ikusiko zenuten bezala, kartel bat gure jardunaldiaren berri emateko. Eta aurten gonbidatu dugu Angela Fernandez, ilustratzaileari gure kartel hau egiteko. Eta kartel horrek jasotzen dugu oso ongi aurtengo jardunaldiaren helburua zein den, ez? Badugu kartelean ilustratzaile emakume bat lanean eta bere inguruan sortzen diren ideia guzti horiek. Eta ideia guzti horienen artean badago Palestinaren egoera salatzen duen marrazki bat, emakumearen kontrako indarkeri sexuala ere salatzen duen beste marrazkitxo bat, genero aniztasunaren inguruan, eta bar, eta bar. Orduan, bueno, berari ere gonbidapena egin diogu, luzatu diogu, eta berak Txoko Gorrin, kasu honetan, bere ere lanaren erakusketa mierdiaria barkatu liburuaren ilustratuaren inguruan egin duen erakusketa jarri du, ez, hor, Txoko Gorrin. Orduan, horiek dira, pixkat, zeharkatzen dutenak, jardunaldiak, 2 erakusketa hauek. Baina gero hainbat ekitaldi antolatzen ditugu urtero. Batzuk dira komiki eta liburu ilustratuen aurkezpenak, eta gero ere egiten ditugu, bueno, proiekzio bat, esaten dizun bezala, eta nola ez, ere amaitzen dugu festa batekin. Orduan, gaur bertan, otsailako 21 asteazkena, arratsaldeko 7:00 euskeraz eginen dugun aurkezpena izanen dugu gurean, Txoko Gorrin, eta etorriko zaizkigu Jurre Ugarte, gidoilaria, eta Julen Ribas marrazkilaria, Iris 21 komikia aurkeztera. Eta lehen aipatzen dizun bezala, hor komiki honetan jasotzen da distopia bat, non aldaketa klimatikoaren ondorioz, gizaki egoera oso larria da, eta horren inguruko narrazio bat egiten dute. Eta orduan gaur euskeraz izanen da aurkezpen hori, eta 7:00 izanen da. Eta gero, beti ere ematen diogu ere tartea, animazio filmei. Pasaden urtean Black Beltza proiektatu genuen bezala, aurten El sueño de la sultana, animaziozko pelikula proiektatuko dugu Antsoaingo antzokian. Isabel Ergeraren
eskutik. Isabel Ergera da pelikula honen egilea. Eta, bueno, sarrerak beti jartzen ditugu, uste dugu oso prezio ekonomiko batean, 3 euroren truke, salgai daude dagoeneko Antsoaineko udaleko webgunean. Orduan, hor badago aukera pelikula ikusteko, baina baita ere oso aukera polita da, ze egilea etortzen da, eta beti egoten da gero solasaldi baterako tartetxo bat, berarekin partekatzeko, hitz egiteko, zalantzak planteatzeko eta bat. Ostiralean, Casa Desastre komikiaren liburuaren aurkezpena izanen dugu, Roberta Vázquezekin, egilearekin. Eta gero, gauza bat errepikatuko duguna, larunbat honetan, pasaren urtean izan zen lehenengo urtea praktikan jarri genuena, eta asko gustatu, arrakasta handia izan zuen, orduan antolatu dugu aurkezpen bat, baina bermut komikilari bat planteatzen dugu Txokogorrin, larunbatean, eguerdian, 12:00, eta kasu honetan ere euskeraz argitaratu den lan bat ekarriko dugu gurera, kasu honetan Asisko Urmenetaren Gora Euskal Herrientzak komikia, non 4 emakume euskaldunen bizitza jasotzen duen Asiskok, aitzindariak izan zirenak euskal hezkuntzan. Orduan, horren inguruko aurkezpena eginen digu. Eta gero, komiki boom honen testu inguruan ere, sortu da ere oso gauza polita, irakurketa talde bat sortu delako. Eta orduan ere, urtero ere egiten duguna da, irakurketa taldeak lantzen duen komiki baten egileari gonbidapena luzatu, eta etortzen da, irakurketa talde honekin egotera, eta nahi duen ororentzat, ze beti dira aurkezpen irekiak. Orduan, izanen da, asteartean, otsailak 27, Txokogorrin berriro ere 7:00, eta Cesar Oroz egile nafarra etorriko zaigu, esa inkomoda batalla de la que usted me habla, no hain 1521 komiki aurkeztera. Hemen, esaten izun leno, gaiak beti izan direla, edo emakumearen inguruko gaiak, edo bestela, egileak emakumeak direlarik, eta salbuespen bat aipatzen dizun, eta hau da, salbuespena Cesar Orozen kasua. Eta kasu honetan zergatik Cesar Oroz gonbidatu, ikuste duzun bezala oso komikia gure Nafarroako historiari buruzko komiki bat da. Eta bera ez da emakumezkoa, baina interesgarria eta garrantzitsua iruditzen zaigu beti egile Nafarrak gonbidatzea, ze Nafarroan komikiaren inguruan ez dago ekoizpen handirik, orduan horrelako zerbait suertatzen denean, uste dugu komiki bumean leku bat izan beharko lukela eta ematen diogu horregatik. Eta gero, Andrea Ganuza, asteazkenean, otsailak 28, eginen duen erakusketa horren inguruko, komiki horren inguruan hitz eginen digu, komikia Atraviesame izena du. Oso komiki polita da, oso koloretsua, benetan interesgarria, bai estetikoki, baina baita ere edukiaren ikuspegitik. Eta, bere erakusketa Antsoaingo liburutegian dagoenez, han eginen dugu asteazkenean, arratsaldeko 7:00 Antsoaingo liburutegian. Eta aurkezpen bezala azkena izanen da, ostegunean, otsailak 29, arratsaldeko 7:00 Txokogorrin, Ainara Azpiazuk, Azpik, eginen diguna, Utzi azalari komikiarekin. Euskeraz ere izanen da, eta kasu honetan, oso komiki interesgarria da, honetan transexualitateari buruz hitz egiten digu Ainarak, eta, berarekin ere izanen dugu tartea partekatzeko eta solasaldi bat egiteko. Eta ja amaiera izanen da, beti, komikiaren inguruan ere ikasi egiten dugu, baina baita ere divertitzeko tartea ere aurkitzen dugu beti, eta hor kanpai jotze kolektibo bat proposatzen dugu, martxoaren lehenengoan, ostiralean, arratsaldeko 7:00 Txokogorrin, festa bat, polvorin festa deitzen dioguna. Hor, mi herriaria Angela, gure kartelaren egilea, etorriko zaigu ere, horren inguruko aurkezpentxo bat egitera,
fanzinerosos, fanzinoteka bat ere egonen da, serigrafia tailer bat ere, eta pintxo pote bat DJ Señor Loboren eskutik. Orduan horrekin ja amaituko du. Eta horrekin ja amaitzen da aurtengo komiki buma. Programazio bete-betea duzue aste honetarako, ez? Orokorrean nolako harrera izaten dute jardunaldi hauek? Esan bezala, handitu den jardunaldia da hau, urte hauetan zehar, kontutan izan da ere pandemia medio izan genuela, eta urtetik urtera esan genezake jendearen aldetik, geroz eta jende gehiago gerturatzen dela, eta nahiz eta ez izan jardunaldi makro batzuk, gure aldetik oso pozik egoten gara, ze aurkezpen guztietan jendea egoten da. Proiekzioak egiten ditugunean, film animatuen proiekzio horietan normalean sarrera guztiak saltzen dira eta agortzen dira. Eta gero, bestetik ere uste dugu herria egiten dugula Antsoinen, ez? Saretzen dugula, herria egiten dugula, kultura ekartzeko modua dela, eta, afizio berriak ere sortzeko modua badela. Eta komikigintzaren inguruan, nola ikusten duzue egoera, bereziki Euskal Herrian eta Nafarroan? Azkenean, artearekin eta sorkuntzarekin duen edozein medio bezala, esan genezake oso sektore prekarioa dela. Bai. Orduan, kreatibitatearen aldetik eta sorkuntzaren aldetik oso mundu bizia edo sektore bizia dela esan genezake, baina gero komikigileen lan baldintzak eta egoera ekonomikoaren aldetik oso mundu prekarioa da ere. Orduan, bi gauza horiek uztartzen direla esan genezake. Eta gero, imaginatzen dut, emakumeen egoera mundu honetan oraindik okerragoa izango dela, ez? Bai, aukera izan nuen behin beste lan kontuko istorio batzuengatik Aspirekin etorriko zaigun komikigilearen rekin egoteko eta berarekin hau partekatzen genuen. Bai, egoera prekarioa baldin bada komikigileena orokorrean, emakumeen kasuan hor uztartzen dira beste hainbat kontu, ez? Zaintza dela eta beste kontu batzuk egoera geroz eta zailagoa egiten dutenak, bai. Generoaren zera perspektiba txertatzen baldin badugu, hor egoera komplikatzen da, bai. Ondo dago zuek zuen komikibum edizio honetan gai hori ere sustatu izana. Eta, bukatzeko, ez dakit, komikiren bat gomendatuko diguzu? Jake edizio honetan eta komunikabide euskaldun batetan gaudelarik, ni gomendatuko nuke aurten ekarri ditugun 3 komiki euskeraz ekoiztutako, ez dira itzuliak, baizik eta euskeraz ekoiztutako komikiak izan da, Iris 21, Jurre Ugarte eta Julen Ribasen komikia, Asiskoren Gora Euskal Herrientzat, eta, hori da, bakoitzaren gustu pertsonalen arabera, Ainara Azpiazuren Utzia Zalari komikia, niri bereziki gustatu zait, estetikoki ere gustatu zaidalako, baina hori beti ere oso kontu pertsonalak dira, eta nik animatuko nituzke ikusleak 3 komiki euskeraz ekoiztutako 3 komiki hauek erostera eta irakurtzera. Edo liburutegietan zera prestamoan hartzera, bestela hor daudelako ere. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta komiki boom jardunaldi hau aurkezteagatik. Eta ea jendea animatzen den 5. edizio honetan parte hartzera. Animatzea mundu guztia eta ongi etorriak izanen zarete Antsoainera.
Bueno, mila esker Amaia, ondo izan. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.